garbitzea gustatzen zait. Hortaz, nire lana bihurtu dut. Jendearentzat garbitzea. Zera ondia da benetan, Ezin duzu imaginatu ze plazera den eretzat zurekin euskaraz aritu alizatea, Zer nahi zuetzun? Zerbait intimo, gozoa horrela, ez dakit, unama edo uste zerbait. Ez benetan gutxitan izaten ditut partido euskaldunak, edo behintzat euskara ulertzen dutenak. Baina zu ulertzen didazu, ez da iparrandeko izan. Zer deritzozu zerbait romantikoari, espirituala, oraindik espiritualago edo retro. Zerbait zeharo beroa. Larrua jotzeko jarriko zenuken diska hori. Zer diozun? Dance? Ez mesedez ezen parrerik. Abakizu, kultura edo hizkuntza bat kalitatezko zaborra ekoizteko kapaza denean, esan nahi du hizkuntza hori behintzat, erabat bizirik dagoela, normalizatua. Garrantzitsua da berez gure hizkuntza hori gure bizitzako eremu guztietara eramatea. Badu irratia, telebista, Zinema gustatzen zaizu? Bai, zugan potentziala handia ikusten dute, Uste dut gauza handiak lortuko ditugula elkarrekin, Zer garrantzitsua den, azken finean hizkuntza bat norberaren nortasuna definitzeko, ez? Odola bezala, ez? Ozenekin gorputzean soilik 5 litro odol ditugula. Ez da gauza handia. Bai, zu horri zaborra deritzozu, Baina, lehen rockeroak agertu zirenean Euskal Herrian. Ze esaten zuten folkaren bidez, ora, euskal kultura lantzen zuten horiek. Ez da gauza handia. 5 litro. Zaborra besterik ez? Hori esaten zuten, ze behar dugu atzerritarrak bezala egitea. Alkandora batetik, Espainietako makillaje kentzeko, hoberena, ospinarekin egurtzi. Ezken finean 5 litro. Ez da gauza handia. Pentsatzeko ematen du horrek, Mantxa zailenak kentzeko, hau da, proteinaz osaturik direnak, adibidez ez dakit, esperma, torrelakoak. Horrena da, urotz eta gatzatuan bustitzea, eta gero beti bezala garbitu. Eta, horiek baino lehen, folka egiten zuen lehenengo euskalduna agertu zenean. Zer esaten zuten musika herrikoia lantzen zuten horiek? Azkenean! Zaborra, besterik ez! Zete saiatu inoiz odolezko mantxak urbero azkentzen. Okerrago da, odola egosten da, eta hor dokazu betirako. Hori esaten zuten, ze behar dugu horrela musika irlandesarekin nahaztu behar. Gure musika polita, ez aldugu musika polita hemen. Zergatik komplejatu behar, zergatik komplexuak izan. Gerezi mantxak entzeko, oberena, tomate heldu batekin igurtzi, eta gero beti bezala garbitu. Pixkanaka, zabor guzti hori, gure kulturan asimilatu izan dugu. Eta zabor ona egiten dugu, kalitatezko zaborra. Kultura. Kultura eta hizkuntzak ze interesgarria, eta hizkuntz minoritarioak. Ze politak. Eta ze garrantzitsua den, gure hizkuntza eremu guztietara eramatea. Eta ze garrantzitsua azken finean, euskaraz bizi nahi izatea. Zer diozu? Markatu, ezin duzu hitz egin. Lagunduko zaitu. Nik ere nahi dut euskaraz bizi. Baina zure kasua desberdinera.
basoa lotza ematen aldizu, aska harima basatia bihurtu, berriz bihotza postuna nola egin ez dakizu, sexuala zoroa dedekatua, izan zaitez ausarta, nik erakutsiko dizut. zena arazoa Ez zaitut berotzen, non naizen ez dakizu, erakutsi pistan benetan zein zaren zu.